Bideo honetan ikusiko dugu dauden aukera batzuk mezuekin, mezuak kudeatzeko edo. Sakatzen badugu mezu baten gainean, hemen baditugu aukera batzuk, gero ikusiko ditugu, baina hemen dago beste bat importantea dena. Hiru puntu hauetan sakatzen badugu, zabalduko da menu bat, eta menu honetan baditugu aukera batzuk egiteko. Erantzutea, birbidaltzea, iragazki onerako mezuak, lehen egin dugun moduan iragazkiak sortzen, inprimatu, gehitu kontaktuen zerrendan, ezabatu mezua, blokeatu ikasle 02, salatu spama dela, salatu phishing mezua dela, erakutsi jatorrizkoa, itzuli mezua bidali digunari, deskargatu mezua edo markatu irakurri gabeko gisa. Gutxitan behar bada erabiltzen ditugu aukera hauek, baina batzuk oso aproposak izan ahal dira, adibidez, blokeatzearena, salatzea spama dela, inprimatzea eta abar. Beste goiko menuan batzuk errepikatu egingo dira, baina hemen egin ahal duguna da artxibatu mezu hori, berriro salatu spama dela, ezabatu, markatu irakurri gabeko gisa, kendu sarrera ontzitik aldi baterako, sakatzen badugu emango dio aukera, ezabatzeko guk nahi dugun egunean. Eraman hona eta eraman ahal dugu bai etiketa batetara edo bai talde batetara, eta hemen berdin etiketak jarri. Hiru puntuetan berriro agertzen dira batzuk, markatu irakurri gabeko gisa, gehitu izarra, sortu gertaera eta barrekoak. Ikusiko dugu baita ere ezarpenak. Pixka bat birpasatzeko orokorrean Gmailek dituen ezarpenak. Ezarpenetan sakatzen badugu eta berriro ezarpenetan, hemen ikusi ahal izango ditugu, ezarpen guztiak. Pilo bat dago, baina batez ere interesatzen zaizkigun batzuk. Adibidez hemen lehenengoa hizkuntza. Zein hizkuntzatan nahi dugun ikusi Gmail. Zenbat mezu nahi dugun orri bakoitzean. Hemen, por defecto beti 50 agertzen dira, orri bakoitzean 50 mezu izango ditugu. Desegin bidaltzea, importantea batzuetan okertzen gara, eta bidaltzen dugu mezu bat eta gero damutu. Dagoen moduan 5 segundu daukagu bakarrik ezabatzeko. Hori da, behean agertzen den barra, mezu bat bidaltzean, desegiteko momentu batean. Komeni da jartzea ahal dugun gehiena, 30 segundu. Denbora izateko, damutzen bagara bidaltzeaz, ez bidaltzeko. Jaisten bagara pixka bat gehiago, hemen testu estilo lehenetsia. Zein testu mota agertuko da zure mezuetan? Hemendik aldatu ahal duzu tamaina, letra mota eta horrelakoa. Jarraitzen bagara beherantza, aurkituko dugu beste baten bat. Sinadura. Hemen sinadurarik ez jartzen du por defecto, jartzen badugu nahi dugula sinadura bat, egin behar duguna da bakarrik idatzi gure izena jarri edo horrelakorik, eta irudi bat gehitu ahal dugu. Gure perfilaren irudia edo gehitu ahal dugu sinaduran. Sinadura agertuko da noski mezu guztietan. Eta oraindik pixka bat beherago badaukagu beste aukera bat, behar bada gutxitan erabiliko duguna, baina posiblea dena erabiltzea. Aktibatu erantzun automatikoa. Baldin badaukagu edo baldin bagaude oporretan, jarri ahal dugu. Oporretan gaude eta orduan zuzen bueltatuko dio mezu bat informazio horrekin. Etiketak ikusi ditugu ja nola ezkutatu, erakutsi eta bar. Sarrera ontsia konfiguratu ahal dugu nahi dugun ordenean, lehenetsia da, dataren arabera ordenaturik mezuak, baina ordenatu ahal ditugu garrantzitsuak aurrera, irakurri gabeak aurrera, izardunak aurrena eta aipagarrienak sarrera ontsian. Iragazkiak ikusi ditugu nola egin, bale? Eta hemen. agertuko dira blokeatuta dauden erabiltzaileak edo. Lehen ikusi dugu nola blokeatu mezutik bertatik. Eta horiek dira importanteenak. Kontutan hartu behar ditugun ezarpen importanteenak.